Logroñorena egiten. Logroño. Bera da, Logroño ere bera da. Joio zu etxalo ere, ba, Logroño. Bera da. Logroño, La Casa de Papel, makroprodukzioan, Ramon. Oain sekuela bat egiten nahi eta nik zehose ingoet, hor. Agertuko zara pixka bat? Bai. Eta horrelakoetan telefonoz deitzen dizutenean, edo ez dakizure, naierrak edo deitzen dizunean da, Ramon, Netflixetik edo La Casa de Papeletik edo deitu dute, zuretzat hori ona da, pozgarria da, edo orain ere... Lan guztita, nire lanik onenak ez ditut, hemen Euskal Herrian egin ditut, baina hau edia pixkat gehien, zona handian daukatena, baina ba, ondo, eta guain kontan, gazatxik bat, nire personarekin hasiko da. Bai, Ez da egite esatea da hon, baina esan dut. Pixka bat, esklusiban, ez? Esan dugu. Hasiko zerbait, La Casa de Papeli lotutako zerbait, hasiko da. Hasiko da, bai. Eta hor ere Logroño izango zara? Bai, Logroño. Bai. Ze? Diru eramantzuna, urre eramantzuna. Hori da. Logroño ondo bizi da. Ondo bizi, bai. Eta zuk Ramonek hartuko luke Logroñok eraman zuen urre guztia? Ez nuke jakingo zer egin, lingo terdi bat igual. Ez da gitu, holako... Baina igual tamainan, ez? Puskatxo bat, baina... Da, ez, agobiatzeko adina. Ez nuke jakingo zertan gastatu, ez. Eta horretzen nuen peleatu, diot, adibidez, Aikar Azkonak, berak eskatuta edo lortu omen zuen, bere personaia, ze bera naparra da, Pamplona izatea. Aikarrek... Bai. Nik enu berekin koinziditu. Nik Pamplona izango naiz eta jarri zioten Pamplona. Zuk etzen nuen eskatu, ez dakit, igual Donosti ez, baina Altza edo, ni antiguo. Esango nuke hau Najoan Inrik jarrizula, jarrizdiala. Esango nuke, jarrizula, berak proposatu zula. Ni ikusita Logroño esan. Bale, kaso intzioten eta hola Logroño, utek aurrera. Horrela begiratuta. Koño, Logroño. Egia da. Zeku ere pixka, zalea gara, Errioxara joan zalea gara. Ze tokia bide bat, ez? Baina ez diate ditu, nik espero nun honen ondorioz... Seme kutxun edo. Hori da, hango festetako, pregoia, ez diate ditu. Nikan... Ez diate ikusten Logroño zeik ez. Ramon, han badaukat kontakture bat edo beste. Nahi bali maduzu? Aurten, ez dakit, udarako, lorgen ez dakit, ez dut esango biratxo bat, baina igual... Bodega batzuta, o... Gutxienez hori, ez da, sartu atera bat, han Logroño inguruetan, ez? Imaginatu, Logroño, banoa Logroñorekin. Logroñora. Logroñora, bai. Ezin dute, ez ez gorik esan.